patronen duplikar ikasi behar du nola egiten da. Duplikatu behar dugu, hemengo rotuzioa, roska eta txaplana guztien duplikatu behar dugu. Lehenengo gauzen behar dugu, sortu sistema de coordenadas oinarrian, hemen. Oinarria, X itzengo goraka, Y arratzorek ematen duguna. Eta sortu behar dugu beste sistema bate, duplikatu nahi dugu aurpegi horretan. Jakiteko nola nun duplikatu sortzen dugu zito txiki bat, zirkulo bat, txiki bat. Hemen ikasita, eta hemen salmagos milimetroka bazterretik. Milimetro. Eta hau dana, erreferentzizeteko Y, plano, destino, horitzen da X, goraka, eta horitzen da Y, eskubira. Sortu dugu beste sistema koordenadas, eta guain, duplikatu behar dugu, esan dugu, profusio, roska eta txatzena. Duplikatzeko, patron, duplikar, eraiketak aukeratzen ditu, hiru horiek, onartzen dugu, oinarri ardatz sistema aukeratzen dugu, eta destinoa. Horrela ikusten dugu, nola, bikoizturo, aurretik indako duplikatzea. Dena aurke beste zieta.